Aita, zein da zoriontsu izateko gakoa? Aita pentsakor geratu zen eta erantzun zuen. Hitzen bidez azaldu beharrean, ekintzen bitartez erakutsiko dizut. Hartu nahi duzuna, esan zuen Andreak. Zerbaiten apeta duzula sentitzen duzunean, jo danborra 3 aldiz eta gauzatu egingo da. Untxiaren txanda heldu zen. Baina gordelekuan untxirik ez? Ehiztari batek zeraman sarean. Gaixoa, pentsatu zuen Kaiporak. Nola askatuko ote du nik txiki hori? Horbelez estaliko du horko zuloa, ehiztaria barrura eror dadin. Entzun dut zure eskaria, esan zion. Eta tratua dakarkizut. Ze tratu? Oilarrak jo orduko eraikiko du zubia. Eta trukean, arima emango didazuzuk. Honetarin bihotzak salto egin zuen paparrean. Hala ba, ate joka joan ziren guztiak ama alaben etxera. Atea zabaltzean, ene! Herri bete lagun opariz gainezka.